Eguerdion, ongi etorriak Arantzazuko ama honengana bildu nahi izan duzuen fededun guztioi. Eta gaur batez ere ongi etorria eman nahi diet, Irungo Arantzazu parrokiako taldeai. Ongi etorriak zuen amarengana etorri zeraten guztioi. Evangelioa bizi eta iragartzeari buruz esan ditugun guztiak oinarri jakina dute jainkoarekiko harremana. Jainkoarekiko harremana nola landu ikusi eta ikasi behar dugu gaur. Bokazioa jainkoarekiko harremanean esaten zaigu gaur. Jainkoarekiko harremanak noski bere baldintzak ditu, bere lanak ditu. Izan ere, jainkoarekin harremanean bizitzea merezi gabeko erregaloa da. Baina gure barrua beti prest eduki behar dugu erregalo hori jasotzeko. Orain ospatzera goazen Eukaristia eta entzutera goazen hitza, harremana sakontzeko bitartekoak dira, eta maitasunezko hartu eman ederra eta edertzailea gertatuko alda gaurko Eukaristia hau. Mariaren inguruan eta beraren babesez, ea ospakizun ederra burutzen dugun. Fedean bat egin eta hasi gaitezen gure ama honi kantatuz. Agurrama errukiz betea, jainkoanen trazizko lonea, itxaropen ustelik gabea, ama bozez jainkoak asea, Zadian aurrik ederrena, neskaxetan agurgarriena, Virginetan garbiz garbiena, takonago zeruan zaudena, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jainkoak maite gaitu eta bere presentziaz pozten gaitu. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gaur jainkoarekiko harremana aztertu behar dugu hasieratik. Zer egiten dugu jainkoarekiko harremana zaintzeko? Behar bada ondo egingo genuke gure jarrera utzia aitortuko bagenu. Esker txarrekoak izan gatzaizkio jainko maitaleari. Izan dezagun konfiantza eta eskatu errukia. Jesus jauna, jainkoa aita dugula esaten diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, jainkoaren aurrean bitarteko zaituguna, Cristo erruki.
digula jainko guzti zaltzua, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintzat. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Denok berriz. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Añaldi eta eder zaitugulako, gorazu, beheden katuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zutik otoitzarako. Egin dezagun otoitz. Jauna, aita guzti santua, batasunaren iturri eta elkartasunaren sorburu. Maria Virgina gizon emakumeen amaren otoitzez, egizu herri guztiak elkartu gaitezela itun berriko herri berean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Jainkoaren espiritua eman zaigu eta espiritu horrek aitortzen digu barrutik jainkoaren seme eta alaba garela. Espiritu horren argitan bizi dugu jainkoarekiko harreman berezia. Hala esango die San Pablo apostoluak Erromakoei egin zien idazkaria. San Pablo apostoluak erromatarrei. Zenideok, jangoikoaren espirituak darabilzkienak hauetxek dira jangoikoaren seme. Ez duzue hartu morrontzarako espiritua berriz ere beldurrean erortzeko. Semetzarako espiritua hartu duzue eta horrek hots eginarazten digu, aba, aita. Espiritu horrek gure espirituarekin batera aitortzen du
Jangoikoaren seme garela. Eta seme bagera baita oinordeko ere, Jangoikoaren oinordeko eta Kristoren oinordekide. Nekeetan haren kideko baldin bagara, haintzan ere haren kideko izan gaitezen. Espiritua datorkigu geure auleriaren lagun. Guk ez baitakigu behar bezala otoitz egiten. Baina espirituak berak erregutzen du gure alde, ezin esan ahalako intziriz, eta bihotzak aztertzen dituen jainkoak ezagutzen du zein den espirituaren gogoa. Espirituak Jangoikoaren asmoen erara erregutzen baitu fededuren alde. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. erruki utza dugu jauna, errukia da maitasuna. Denok berriz. Erruki hutsa dugu jauna, errukia da maitasuna. Beden kabeza ene harima jauna, ene barren osoak, haren izen santua. Beden kabeza ene harima jauna, ez bitzaztu haren mesedea. Erruki hutsa dugu jauna, errukia da maitasuna. Erru guztiak barkatzen dizkit, gaiz guztiak sendatzen, bizia erioleizetik ateratzen dit, maitasun eta errukiz inguratzen nau. Erruki hutsa dugu jauna, errukia da maitasuna. Kristauoi eman zaigun errealitaterik ederrena zalantzarik gabe, jainkoa aita dela jakitea da, haren seme alaba garela jakitea. Ederki asko esplikatuko digu orain Jesusek berak evangelioan, zer sentitzuen duen berak jainkoari buruz. Zutik jarri eta kanta dezagun, aleluia. Denok, aleluia. Aleluia, aleluia,
Poztu zaitez Maria, graziaz bete hori, jauna zurekin. Bedeinkatu zu emakumeen artean. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitzazunik jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien apostoluei. Otoitz egitean, ez ari esan eta esan, gentilek ohi duten bezala. Uste bai dute, beren izkarioari esker entzungo diala jainkoak. Ez izan horien antzeko. Bai baitaki zuen aitak zeren beharra duzuen, zuek eskatu baino lehen. Zuek egizue otoitz onela. Gure aita, zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaguzu gaur egun honetako ogia, eta barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, Kristau adiskide maiteok, eta hasieran esan zaigun bezala, modu berezian agurtzen ditugu, Irungo Arantzazuko Amaren parrokiatik etorri zareten guztiok, denoi bak eta on. Aurreko egunetan eman ditugun apunteetan, evangelioa bizi eta iragartzeko bide batzuk zehaztu ditugu. Baina hoien guztien oinarrian jainkoarekiko harreman zuzena azpimarratu behar dugu. Lehenengo egunean zerbait esan genuen, baina gehiago zehaztu behar dugu gaurko gogoeta honetan. Nola bizi jainkoarekiko harreman zuzen hori? Aurrena espiritua landuz eta sakonduz. Izan ere, gure espirituari jainkoaren espiritua eman baitzaio. Eta espiritu horrek errealitate berri baten testigantza ematen digu. Jainkoa aita dugula. Jainkoari aita esan ahal izatea ez da merezi dugun esperientzia. Baizik jainkoak doan, debalde, hutsean eman digun doaina. Gure aita otoitzak ederki laburbiltzen du gure errealitatea eta jainkoarena. Jainkoak bere erreinuaren proiektuan itxatzi gaitu,
bere maitasunaren ogiaz janaritzen gaitu, gure zorrak barkatu eta beti gertutik zaintzen gaitu. Mariak nolako sakontasunez zaindu eta landu zuen jainkoarekiko bere harremana. Zenbat otoitz bere bokazioa ulertzeko, bere bizitza jainkoaren eskuetan usteko, bere semearen bideak ulertzeko. Ospa dezagun bada jainkoarekiko harreman gozoa. Maitasunaren ordua da. Utz diezaiogun jainkoari maita gaitzan. Opa diezaiogun geure barruari. Eta zutik jarririk egin diezaizkiogun jainkoari gure eskariak konfiantza osoz. Senideok jainkoaren seme alaba gara. Konfiantza osoz jo dezakegu geure aitaren gana. Eskaditzagun jainkozko doainak munduko zokoratuentzat. Eskata dezagun maitasuna denontzat. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Entzun jauna, eskatzen Otoitz egin dezagun munduko herri guztien alde. Otoitz gerran dabiltzan herrien alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen Gogoan izan ditzagun eliz elkarte guztiak. Jainkoarekiko harremana pozik bizi dezatela eskatuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen Otoitz egin dezagun sufritzen ari diren guztien alde. Gogoan izan ditzagun besteren injustiziagatik sufritzen dutenak. Entzun, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, Egigun otoitz geure alde. Gure senide eta adiskideen alde. Otoitz geure hildakoen alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen Maite gaituzun aita ona, emaguzu zure maitasunean bizitzea eta maitasun horren testigu zintzo izatea. Hala eskatzen dizugu Mariaren otoitzez eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Bere sabel garbian, jainko izatea giza izatearekin bat egin zen Maria Virgina santuaren oroipena ospatzean, eskatzen dizugu jauna, eskaintza hau gerta dadila guretzat maitasun sakramentu, batasun ezaugarri eta onginaizko lokarri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza, jaunaka dauzkagu, eskerrak jainko jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko algustidun betiereko horri, Kristo gure jaunaren bitartez. Berak fede osoaren egile eta batasunaren maitale izanik, beretzat ama errugabea hautatu zuen gorputzez eta harimaz. Eta Eliza bakarra eta zatitu gabe hartu nahi izan zuen bere emazte. Lurraren gain jasoa, ama Virginaren begibistan, zure seme-alaba sakabanatuak batasunean elkartu zituen, maitasun lokarriz berekin bat eginez. Zuregana itzulirik eta zure eskuinean eseririk apostoluekin otoitzean ari zen Maria Virginaren gainera bidali zuen elkartasunaren eta batasunaren, bakearen eta barkazioaren espiritua. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, gorespen kantua abesten dizugu, beti eta beti esanez, seme edo alaba izatearen poza. Bai, santu zara jauna eta guretzat ona, eta gizon emakume guztientzat errukitsua. Eskerrak ematen dizkitzugu, bereziki Jesukristo zure semearen gatik. Mundu honetara etorri zen, gizon emakumeak zuregandik urruti dabiltzalako, eta elkarren artean bizitzen ez dakitelako. Espiritu Santuaren bitartez, gure begi belarriak ireki zituen, ikus dezagun elkarren anaiarreba garela, eta zu zaitugula guztio naita. Eta orain, Jesukristok mai honetan biltzen gaitu, guk hemen egin dezagun, berak lehenik egin zuena. Aita guztiz ona, santu egitzatzu ogi eta ardu hauek, eta Jesus zure semearen gorputz eta odol egingo dira guretzat. Guregatik hiltzeko bezperan, bere ikasleekin azken afaria egiten ari zelarik, hartu zuen ogia, eta zuri eskerrak emanez, zatitu zuen, eta haiei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik,
hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berdin kaliza ardoz betea hartu zuen, eta zuri eskerrak emanez, bere ikaslei eskaini zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Zure gurutzeta piztuena, munduaren salbatzaile zerena, salba gaitzazu, Jesus Horregatik, aita guzti santua, zure aurrean gaude pozez beterik, gogoan bai dugu gu salbatzeko Jesusek egin zuena. Haren heriotza eta piztuera ospatzen ditugu, berak Elizari eman zion opari santu honetan. Aita guzti santua, zeruetan zarena, onar gaitzatzu zure seme maitearekin batean. Jesusek guregatik hil nahi izan zuen, baina zuk piztu egin zenuen. Jesus orain zure ondoan bizi da, baina hemen dago gurekin ere. Azken egunean aintzaz etorriko da, eta haren erreinuan ez du inork izango, ez nekerik, ez penarik, ez negarrik. Aita guzti santua, mai honetara deitu gaituzu, Espiritu Santuaren pozez beterik, Kristoren gorputza hartzeko. Janari honek eman diezagula indar zuretzat gero eta atsegingarriago izateko. Gogoan izan jauna, Francisco gure aita santua, Fernando gure gotzaina, eta beste gotzain guztia. Emaiezu zure laguntza, Kristoren ikasle diren guztiei, bakegileak eta zorion emaileak izan daitezen. Emaguzu guri ere egun batez, zure ondoan bizitzea, Jesusen ama Maria beti Virginiarekin eta zeruko santuekin batean Kristorengan. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. gure aita zeuetan zalea, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala Baina atera
Jauna, atera gaitzatzu gaitz guztietatik. Emaguzu bakia gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea usten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea bata besteari. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena. Zorionekoak mai honetara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat da sendatu naiz.
Esker honez egin dezagun otoitz. Hartu ditugun misterio santu hauen bidez jauna eta Maria batasunaren amaren oroipena egitean, emaguzu bake eta gozotasun espiritua, beti batasuna asmoz jokatuz, zure erreinuaren etorrera aurrera dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko guzti alduna, aitak eta semea eta espiritu santua.